Bermeoko udalak eta bere organismo autonomoek eskaintza zabala eskainiko dute ikastetxeentzako datorren ikasturterako. Guztira 9 bloke definitu dira eta bakoitzak bere ekintza eta programa propioak izango ditu. Gizarte eta ongizaterako udal patronatuaren sede nagusia da adin txikikoak babestea heldutasun prozesuak dakartzan arrisku egoerei aurre egiteko estrategiak erakutsiz. Gainera, beren buruarekin eta gainontzekoekin lotura emozional osasuntsuak egitea da beste helburu nagusietako bat. Kirol patronatuaren kasuan, aisialdian kirol praktikak sustatzea eta ikasleak kirol jarduerarekin sentsibilizatzea da atal honen sede nagusia. Ikasle guztiek igeriketan ikasteko eta heziketa fisikorako hezkuntza egoki bat izateko aukera eskaintzea ere oso garrantzitsua da. Kultur eta hezkuntza sailak bere ekintza eta jardueretarako markatu dituen helburu nagusiak Bermeoko ohiturak sustatzea eta herriaren kultura bultzatzea dira. Hau lortzeko besteak beste Bermeoko ondarea herritarrei ezagutaraztea ezinbestekotzat jo dute. Euskara sailetik bideratuko diren egitasmoek ume eta gazteen artean euskararen erabilera indartzea, hizkuntza erabiltzeko aukerak ugaritzea eta euskararekiko atxikimendua handitzea dute helburu. Gainera, ikastetxeen normalkuntza planak indartu nahi dira. Azkenik, etxeetan hizkuntzaren transmisioa bultzatzeko ekintzak ere aurre ikusten dira. Drogen menpekotasuna ekiditeko, adikzioi aurre hartzeko, ohitura osasungarriak bultzatzeko eta gazteei laguntza eta informazioa eskaintzeko hainbat ekimen eta jarduera definitu ditu Gazteria sailak. Berdintasun sailetik, berdintasuna gizarte balio gisa aitortzeko ekimenak egingo dira. Gainera, berdintasunaren gaineko hainbat sentsibilizazio kanpaina ere antolatuko dira. Turismo, merkataritza eta behargintza sailak Bermeoko ondarea herritarrei ezagutarazteko programak martxan jarriko ditu ikasturtean zehar. Urigintza, obrak eta ingurumena sailaren kasuan jasangarritasunaren garrantzia azpimarratzeko sentsibilizazio ekimenak egingo dira. Ingurumen arazoen konponbidean parte hartzeko motivazioa eta konpromisoa bilatu nahi dira. Azkenik, antolakuntza eta teknologia barrien sailak ikastetxeei elektronikoki tramitatzeko aukerak eskaini, aurkeztu eta martxan jartzeko erraztasunak eman nahi ditu. Horretarako, hainbat ekintza egingo dira.